Kaixo eta ongi etorri beste bideo batera. Bideo honekin alde batera utziko ditugu amaiera artistikoak eta hasiko gea edo jarraituko dugu amaiera arruntak ikusten. Bideo honekin zaldiaren amaierak ikusten hasiko gea. Bueno, lehen da bizi bideo honetan erakutsiko dizkizuet posizio batzuk zaldia mugimendu edo jakitura orokor batekin. Lehena da zaldiaren lauki tontua. Eta hori da beti zaldiaren aurreko posizioa. Bada, kasu honetan B7 edo G7, G2 edo B2 zurien txanda baldin bada, zurien zaldia baldin bada. Zergatik, pila A5 eta gero, o pila A5ean baldin badago posizionetan, A6 mugimendu eta gero, zaldiak ezin du inoiz harrapatu pioi zuria, eta errege beltzak ere, ze errege C7 edo C8 eta gero, A7 babesten du B8 laukia eta aurrengo mugimenduan, pioiak akuratuko du eta amaiera hau irabazita da. Zaila da irabaztea, baina irabazita da. Zaldiari buruz jakin beharko genukeen horrengo gauza, ezin duela mugimendu bat galdu da. Beste gainontzeko piezek aldutek mugimendu bat galdu. Zaldiak ez. Eta hau adibidez, bereniketa da. Beltzak ondo jolasten baldin badu, beltzaren txanda. Erregea F8 da mugimendu txarra. Gogoratzeko, erregea beti kokatu egin behar da zaldiaren lauki kolore berdinean. Hemen zaldia lauki txurian dago, beraz, erregea kokatu beharko genuke lauki txurian, horrein ikusiko dugun bezala. Gertatzen da hemen? Zaldia C7 eta gero, erregea F7, zaldia E6, F8 babestuz. Orain erregea ezin da F8 da bultatu, mugimendu egin behar da, erregea G6, erregea G8 eta horreko mugimenduan, joiak koratuko du. Baina zirako posizioan, erregea F7 eta gero hau berdinduta dago. Zaldia C7, erregea F8, zaldia E6 jake, baina orain, erregea F7. Eta zaldiak ezin du ekiditu beltzaren F7 eta F8 mugimenduak. Zaldiaren beste berezitasun bat, eta da zergatik alfila baino ahulagoa den, da alfilak zaldi bat dominatu egin dezakelako. Hengo posizioan alfilak kontrolatzen ditu, zaldiak jun daitekeen laukita. Noski, hau ertzean gertatzen baldin bada, zaldiak ezingo luke mugitu. Hemen bakarrik atzeraka mugitu egin dezake. Eta hori, gertatzen da zaldia eta alfila laukitara daudenean. Gazteluak ere dominatu egin dezaken nolabait zaldia. Berdin, haren lauki kontrolatuz. Zaldiak ezin du lauki hauetara mugitu. Beraz, hemen bakarrik 3 mugimendu hola mugimendu ikiko lituzke. Noski hau ertzean gertatzen baldin bada, zaldiak ezingo luke mugitu. Eta hau, agertzen da, zaldia eta gaztelua diagonala ondo denean, lauke bat erdian. Eta disposizio hau ere garrantzitsua da ere bada erregearekin. Zergatik? Hiru laukira, diagonalean eta lauki bat erdian, zaldiak behar dituelako 3
mugimendu errege horri jake emateko. Eta da, mugimendu gehien behar duena zaldiak erregeari jake emateko. Eta bideo hau bukatzeko, bi posizio komeni zaiguna jakitea. Hau da, H7 edo kasu honetan H2 baldin badago joia, naiz eta zaldi bat eduki, beltzak ezin du irabazi. Ezin da errege beltza gerturatu, errege itota egin gabe. Adibidez, erregeak E6, erregea H1. Erregeak E5, erregeak E2. Erregea H4, erregea H3. Eta dena den mugitzen dena, G3 eda H3ra, erregea G3 adibidez, hau errege itota da eta berdinduta dago. Gauza berdinak gertatzen da, peoia lehenago baldin badago, hau da, kasu honetan H3, baina zuriak bere peoia baldin badoka. Peoia hau, H2ko peoia ongoz balitz, hau irabaz da egongo litzateke. Baina, horrela, lehen bezala errege itota izango da. Erregea F3, erregea F1, erregea F3 adibidez, gero ikusiko dugu errege E3 mugitu gertatzen den, errege G1, zaldia E4, errege F1, zaldia F2, H1 kontrolatuz, erregea G1, erregea E2, eta hau errege itota da. Erregea F1 eta gero, E3 mugitzen baldin bada errege beltza, errege G1, errege F3, errege F1, zaldia E4, errege G1, zaldia F2, errege F1, zaldia G4, peia metzatuz, baina lehen bezala errege G1, peia babestuz, eta ezin da itotak itu. Bueno, eskerrik asko hor egoteagatik eta hurrengo bideo batera arte.